Arratsaldeon Erandiotik, arratsaldeon eta ongi etorriak izan 2025garren urteko arraun emanaldietara. Ongi etorriak Euskal Kirola Telebistako zale eta ikusle guztioi. Gaur Astrabuduan gaude, Erandion gaude, AB bi ligako estropada daukagu orain jokoan hastekoa. Ilunbe eta Lutxanako emakumezkoen traineruak jada prest daude eta guk gure emanaldien hasiera egingo dugu gaurkoan. Berritasun askorekin. Emanaldi berriak, nobedade berriak, estropadak pasala erakutsiko dizkizuegunak eta gaurkoan hasiko gara hemen AB bi ligarekin Erandioko Astrabudua auzotik Erandioko Ibaiadarretik hasiko ditugu aurtengo emanaldiak. Ea bat, denborak Juanjok hartuko dizkigu, hemen irtera puntuan hor ikusten duzue arraun eremua. Estatxa hartuta bai Trintxerpe eta bai Lutxana. Bandera gorritik, ja! Hasi da estropada, hasi da. Gurean aurtengo arraun emanaldiak hasi dira. Juanjo, han empezado nuestras retransmisiones en un campo como es la Ría, un campo, digamos, conocido. Conocido y sí, bastante peculiar por el tema del viento que hay, las corrientes con lo que cambian aquí, depende de la zona donde estés, tienes más corriente que en otras, ¿de acuerdo? Y encima con la marea como está subiendo ahora, las calles de fuera para subir en dirección a Erandio lo tienen más fácil, pero a la vuelta lo tienen más difícil porque tienen toda la corriente en contra. Aipatuko ditugu, lehenik eta behin nola dijoan liga aizburuak irabazi ditu momentura arte lau jardunaldiak, da traineru bakarra B trainerua ez dana, es la única trainera que no es B, 36 puntu, 27 bai Getxo eta bai Zumaia B, 26 Pontejos B, 22 Badok 13 Elkartea B, 15 Bilboko Beteranoak B, 12 Iberia B, 6 Plentzia Traineru Beltza Arraun Kluba B, 6, eta 5 Trintxerpe Arraun Elkartea B. Espainiako txapelketa ere aipatuko dugu, Espainiako txapelketa ere jokoan baitago, beteranoentan izan da gaurkoan sailkatze estropada, lehen aldiz. Juanjo, estábamos diciendo que la primera vez en la historia que el Campeonato de España de Traineras va a tener la categoría de veteranos. Sí, efectivamente. No, hasta ahora no se había hecho en la categoría del Campeonato de España y este es el primer año. Y mixto también se hace este año. Sí, es verdad, tienes razón. Y bueno, por lo menos ya se está empezando a dar a conocer mucho mejor ya lo que es en traineras ya, que antes no se daba más que en dos categorías. Sei traineru jokatu dute sailkatze estropada, gero emango ditugu ere seniorren emanaldia, kanpoan geratu dena, Arriluzekoak, lau galiziar sailkatu dira, bai Meira Cabo Txapela eta Rianxo, eta Badok 13ko trainerua. Decimos que la que se ha quedado fuera, por desgracia, es el primer equipo de Arriluce, Arriluce de hecho. Pero bueno, en una contrarreloj, ya sabemos lo que es Castro, un campo en el que se mueve siempre. Se mueve y pues, sí, las diferencias no han sido tantas, pero sí que te quedas fuera enseguida. Porque en una contrarreloj, pues a nada que unos segundos, y lo que dices, el campo de regatas de Castro es muy particular, a la hora de remar. Oso arraun eremu teknikoa Kantaurian dauden arraun eremu teknikoenetarikoa da Castroko arraun eremu hori. Hor ikusten ditugu ja txalupak gurean Lutxana eta Illunbe Beko txalupak, estamos viendo a las traineras de Lutxana femenino, que en el caso de hoy es invitada, vamos a decir, van a remar. Aparte de los nueve equipos de esta liga, seis equipos que son Lutxana Neskak y cinco equipos de la Liga A, que son Pontejo, Siberia, Zumaya, Mundaka, Santurtzi, que son los equipos que han renunciado a participar en el Campeonato de España o no se han clasificado, No, en su caso. No se clasificaron y entonces no. Algunos también han dicho que no, porque no se ha podido completar por desgracia. La única categoría en la que tenemos a los 10 equipos es la categoría senior masculina. Gero aipatuko ditugu emaitzak, senior mutiletan txanden artean, hor Trintxerpe eta Lutxanako traineruak ikusten ditugun artean. Están a punto ya. Juanjo, regata a cuatro largos, que no es lo habitual en esta liga. Si es lo habitual en otras ligas, también la distancia es más corta, por decir así. Para el que nos vea, es un campo similar en distancias al de Paseo San Pedro, al interior de 6 largos, 5 ciabogas. Sí, este es similar al de Pasai también, pero lo que pasa es que la distancia se hace sobre 3.500 metros. Entonces sí es reglamentaria la distancia, que es la distancia que se rema en categoría veterano siempre. Por eso se hace a cuatro largos y tres ciabogas, porque se puede en este campo. Hay campos que no se puede. Ha hecho ya, ciaboga han hecho ya. Bai, hor eman dute, Lutxana izan da lehenengoa, baina Trintxerpek ziaboga hobea eman du. Quizás lo estamos viendo nosotros, los 4 segundos, 3-4 que le lleva Luchana en Ciaboga, los ha perdido por una maniobra muy abierta. Sí, demasiado. Por lo que te comentaba. Quizás ya sabemos lo que son las corrientes, lo que tiran, y estamos gaurkoan koefizientea 67koa da, tartekoa azalduko dugu, koefizienteak beti 20 eta 120en artekoak dira, eta koefizientea 67koa da gaurkoan, tartekoa, un coeficiente medio, pero le está subiendo la marea a las 7:26, era el pico de marea. Sí, aproximadamente sobre esa hora es el pico de la marea, cuanto más, ahora de todos modos, ahora es cuando más fuerza está teniendo la corriente de las mareas, y ahora Luchana, que viene por la calle 3, se está echando hacia la margen derecha para poder no tener tanta corriente de la ría. Sí, como te fijas ahí. Sí, Bai, hortan ikusten ari gara. Lutxana eta Trintxerperen arteko lehia. Estamos viendo la lucha entre Trintxerpe y Luchana en el campo de regateo. Estamos viendo que, bueno, parece que la Ederra quiere marcar un poco de territorio, pero Trintxerpe B no se... No. Vienen remando bien y bueno, ahora mismo la calle sí que les va a favorecer un poquito, pero bueno, no es mucha la diferencia, porque tenemos también viento. Entonces, ahora mismo están con el viento y la marea en contra, están ahora mismo. Entonces, ahora hay que trabajar bien la regata. Ahora. Goraipatu behar dugu, eta Trintxerpe dela lehen aldiz veteranoen ligan, Trintxerpe B honek emakumezkoez osatutako trainerua. Es la primera trainera que está únicamente compuesta en la historia de la Liga de Veteranos de mujeres. Sí, sí, al 100%. Aceptaron eso y me parece muy lógico. Además, lo único que, bueno, no hay más botes ni clubs que tengan tanta cantidad de chicas o mujeres para poder competir. Entonces, bueno, hay lo que hay, no hay más. Bueno, badakigu hau zaila dela, que es difícil tener traineras en el agua. Hor ikusten ari gara senior mailatan, ABSK bi liga aurten 6 traineru bakarrik osatuko dute. Estábamos diciendo que, por ejemplo, en la Liga RC2 este año, 6 traineras, qué difícil está siendo sacar remeros los últimos años. Es lo más difícil que hay, porque el problema es cuándo terminan las temporadas de traineras, que es muy tarde, y retener a todos los chavales cuando en el fútbol, baloncesto y otros deportes ha terminado ya la temporada. Entonces, para los chavales ahora mismo con fiestas y con todo y vacaciones es muy difícil retenerlos. Porque termina demasiado tarde la temporada. Gainera beti aipatzen dugu oso kirol gogorra da arrauna, kirolik gogorrenetarikoa, es uno de los deportes más duros que se practican. Eta gainera bere singularitatea dauka, 9 hilabetez entrenatzen dute taldeak, bitan lehiatzeko. Zuen kasuan igual pixka bat ezberdinagoa dala, beste plazo batzuk dituzue, pero generalmente los equipos entrenan 8 o 9 meses para remar dos. Sí, efectivamente, y es muy difícil mantener a todos esos con esas ganas y de poder competir y de estar, porque claro, es tan corta la temporada para todo lo que entrenas. Que es muy difícil en estas categorías, ¿eh? Ya, ¿eh? Y sobre todo en ARC2, que hace unos años, no hace tantos, había 18 botes y ahora mismo solo hay 6. Bai, hori hala izana da. Hor datoz, Lutxana eta Trintxerpe, Trintxerpe eta Lutxana. Ez dakit zein datorren aurretik, nik esango nuke Lutxana pixka bat, baina pixka bat, baina hor paretsu datoz. Bi txalupak, hor ederrako neskak ikusten dituzue, aurten ez dira ETE Ligan arituko, baina beti etorkizunerako deia da Erandioko klubak egiten ari dena. Decimos que es una llamada al futuro de que esta trainera quizás esté en la Liga ETE dentro de unos años, ¿no? Efectivamente, porque están trabajando, la verdad es que el Club de Remo Lutxana ahora mismo lleva ya 2 años trabajando toda la cantera y bueno, va a costar su tiempo, pero por lo menos están saliendo al agua, que es lo más importante. Ba, bagoaz ziabogakin, Trintxerpek sartu du lehenengo trinkea, ikusiko dugu. Palada asko, ai, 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 ai. No! Lehenengoa, urteko lehenengoa. Estriborretik utzi du ziaboga. Hanka egin du Azkuene traineruak. Hor dator Lutxana, a ze akatsa egin duen Azkuenek. Hor dator Lutxana, adi 8.53koa hartuko diogu guk, denbora ofizioso gisa. Trintxerpek buelta eman behar du, buelta eman behar du. Tiene que dar la, tiene que volver Tiene a que dar la vuelta. Si no Vaya está equivocación. descalificada de la ¿Mm? Si no se queda descalificada de la Bai, ta badirudi deskalifikatuak izango dira. Bai. Ez dira itzuliko. Ez dira itzuliko. Parece que Trintxerpe va a quedar descalificado de regata, no va a volver a dar la maniobra. Igual trinke azkarregi sartu du, ha metido el trinque con mucho tiempo ya nos engañaba mucho a la vista. Bandera blanca, hau esan nahi du, hau garbi, Trintxerpek arrauna laga behar dula. Ez, hau deja, bai. Trintxerpe descalificada, Trintxerpe kaleratua gaurkoan. Trintxerpe beko neskak. Bai. Haze hanka sartze, haze. Ez zegoen arazoik bueltatzeko, no había problema en volver. No, se podía haber vuelto y Aunque ya estabas descolgado, pero ya sabemos lo que es el remo. El remo puedes cambiar mucho y oye, no era tanta la diferencia sí que te lleva su tiempo, pero no era tanta la diferencia como si ya te está sacando mucha. Yo creo que lo podían haber intentado. Pero bueno, oye, es lo que hay y ya está. Y es una pena porque estaban remando bien, además. Lo que pasa, lo que te comentaba antes, la corriente es muy... y con el viento es difícil. Bai, baina hanka sartze ha sido una metedura de pata muy grande, ya que hemos visto desde aquí que ya hace ya muchas paladas, han dejado de remar muchas paladas antes. La Proel ha sacado el remo de trincar. Demasiado pronto, sí. Pero bueno, es por... De momento es falta de experiencia, entonces es lógico todo lo que pasa. Ha querido asegurar y al final la corriente Le ha engañado. Le ha engañado. Y eso es lo más difícil que hay. Eta hori Y tienen que aprender de ello. Ikusi dugu Trintxerpeko neskak jada estropadatik kanpo daude. Eta Lutxanako emakumezkoen trainerua geratzen da bakarrik Lutxana ederra. Hori ikusten ditugu Azkueneko arraunlariak, ze pena latza gaurkoa. Es una pena muy fuerte. Venir desde donde vienes para hacer una regata que con la ilusión además con la que tienen por remar y todo y bueno, pues un fallo y no haber dado la vuelta. Tenían que haber dado y volver a hacer la ciaboga y ya está. Y que no pasa nada. Bai, hau da arrauna, badakigu zer dan arrauna eta joko honetan faktore asko sartzen dira tarteko, kalek, suertek, danak eta gaur ba ez da suerte eguna izan Trintxerpeko Azkuenekoentzat. 11:35, hemengo estropa hasienetik, ederrak jada hirugarren eta azken ziabogaren bila doaz, alde txuri urdina esango dugu. Txuria embarkazioaren irudipean eta urdina hori baita ederraren kolore tradizionala, hemen Erandioko trainerua da, Aizburuarekin batera orain, Aizburua da izan da berritasuna azken urteetan, eta Aizburua da gaurko antolatzailea. Decía que Lutxana es el equipo, por decir así, de toda la vida de Erandio y quien ha entrado en los últimos años es Aizburua en categoría de veteranos. Aizburua hacía años que como club ya existía, lo que pasa que no, hasta hace poco nos han juntado unos cuantos y han vuelto a sacar el bote de Aizburua. Y ya llevan, es la segunda temporada que llevan ya y bueno, al final pues Otra trainera más de veteranos en el agua, que al final es lo que nos interesa a todos los veteranos del remo. Hori da, veteranoak. Gero aipatuko ditugu, ze liga honetan ilustre batzuk daude, izen ilustrek kontxa asko kontxa, ez dakit zenbat gaurkoan igual hainbeste ez, baina kontxako zerrenda historikoan veterano batzuk daude, hor dijoaztik Lutxanako aurrekalaria, A punto está, eh. estropadako hirugarren ziaboga horretan, pasau dira pixkat, hor ikuste ditugu, Lutxanari 9:04 eman diote denbora, guk 8:43 hartu diogu. Igual se me paró. Ta lehen luzean 3:40 Lutxanari, 3:47 Trintxerpe Beri, hemen deskalifikatua dago Trintxerpe Beko txalupa. Hor ikusi ditugu Lutxanako emakumezkoak ziaboga eman dutela jada, ziaboga nahiko zabala, una ciaboga bastante abierta, pero bueno, a ver. Pero la asegurado por lo menos. Dentro de lo que ya tiene ahora, dentro del largo y al no estar ya en Trintxerpe ya en regata, aunque está haciéndola, pero bueno, ya no tienen esa presión que tienen que tener. Hori da, jada ez daukate presio hori, hor ditugu Ederrako arraunlariak azken luzean jada sartuta, estropadako azken luzean sartuta, ikusiko ditugu ea hor txuriz dago trainerua, Erandioko trainerua. Gero bigarren txandan bi zatitan banatuko ditugu, lehenengo txandan, bigarren txandaren barruko lehenengo txanda horretan Iberia B joango da, hirugarren kaletik Plentzia B, eta gero bigarrenek Pontejos B, Badok B eta Bilbao B. Badok Orio eta Zarautzen arteko nahasketa esan dezakegu, no? Que podemos decir que es, por decir así, un remix entre Orio, Zarautz y remeros con mucha historia. Sí, sí, tienen mucha historia En Badok, algunos que muchas veces han subido a esa ciudad de San Sebastián. Sí, eso es verdad. Y bueno, oye, le han dado un plus de calidad a la liga de veteranos al final, porque bueno, ha hecho que todos los demás clubs nos pongamos un poquito más a... No es que no fuera en serio, ¿no? Pero ya la competición para todos es más seria a todos. Bai, hola aipatu behar dugu, liga nahiko gogortua azken urtetan, baina izenak ere, izanak eta izenak ditugu liga honetan, adibidez, aipatu behar ditugu liga tartean, arrutitarrak, edo azken urtetan egon dira Juan Mari Lujanbio bat be egon da, arraunlari puska, adibidez, Badokeko lehenengo txalupan, lehenengo traineruan, aipatzearren izen batzuk, Iñigo Arruti, historikoa, Jon Fidalgo, pasan urtean San Pedron, Ibon Arrizabalaga, haze talde puskak. Menudo equipos y a día de hoy los volvieron a juntar. Sí, estos, si se pondrían a remar ahora mismo en RC2, ganarían a bastantes botes. Y en RC1 alguno le darían más de un susto por el nivel que tienen. Ba, bai, maila handia eta itzela, maila handia eta itzela eta itzala egin duten arraunlariak dira askok eta askok. Adibidez hemen ari gabiz ikusten Iñigo Arrutiren palmaresa. Ya, ya, ez da inor, podríamos decir casi nadie en el remo, Iñigo Arruti. Un tal Iñigo Arruti, ¿no? Sí, un chaval que está debutando ahora mismo. Eso es, eso es. Está Lleva el remo en la sangre, lleva. Es gente que lleva como mucha gente en Orio, Sí. ahora aipatu behar dugu, zoriondu Oriori mutiletan, Espainiako txapelketako finalean egongo baita Orio, denborarik onena egin du, 20-36, irabazi du jardunaldia, bigarren Bermeo, Zierbana Donostiarra eta sorpresa izan dana, txapela egongo da final horretan, San Juan ez, txapela kaleratu du San Juan. Decía que Txapela ha sido la gran sorpresa, por decirlo así, porque es la que ha dejado fuera a la Erreka de San Juan. Sí, sí. Que quizá era lo que nos entraba a todos en la porra, una final vasca. Sí, pero los botes de Galicia ya no son aquellos botes de antes, ya andan más de lo que la gente piensa. Y Txapela este año se había reforzado bastante y bueno, ha sido la sorpresa que ha dado dentro del Campeonato de España. Bueno, veteranoetan aipatu behar dugu, estropada ere jokatu duela, lehen aipatu dugu 6 traineru egon direla, Galiziako 4, Meira, Cabo, Txapela eta Rianxo, Euskal Herriko 2, Badok 13 eta Arriluze, Getxo, Eta kanpoan geratu dena, erlojupeko formatuan jokatu baita, izan da Arriluzeko trainerua. Decir que la que ha quedado fuera ha sido la embarcación de Arriluce. Sí, porque bueno, ya el nivel también en categoría de veteranos gallegas es muy alto, más del que porque hay veces que han venido aquí, sobre todo en los descensos de Orio y eso, y han demostrado ya de que son muy buenos botes. Bai, hori aipatzea dugu. Arraunlariak ere maila handikoak direla, Galizian dauden horiek. 18 minutu estropada hasienetik, 18 minutu hor Lutxana azken paladetan, haupa neskak, haupa ederra, Erandioko txalupa. Ikusiko dugu ea ba ze denbora markatzen duten gaurkoan. 18 minututik gora, gogoan hartu hauek ez dutela ligako sailkapenerako puntuatzen. Ikusiko dugu momentu honetan, adi Lutxanaren denbora. Vamos. Gure begi puntu sartuta, Bai. 18:29. Ez dakigu hori izango dan denbora, baina gure begi puntuz hartuta, 18:29, 18:29 según nuestro punto. Se está notando, ¿no? En los largos de ida, 3 minutos, 4 minutos, en los largos de vuelta, más de 5 se les está haciendo muy duro. Muy duro, sí, efectivamente lo que te comentaba del tema de la corriente, y si te fijas ahora, el viento, la intensidad del viento ha subido más que hace un rato, no tienes más que fijarte y es lo que hay, por eso te beneficia para ir, pero a la vuelta hay que remar muy bien y todo. Bai, itzulerako luzean gogor eman behar zaio traineruari, eta Iberia B eta Plentzia B hasiko dira prestatzen, bere lanak hasteko prest jada. Bi txalupak gogoan hartu aurtengo ligan, aipatuko ditugu estropadak, sailkapena jada aipatu dugu, AB2 liga deitu zaion honi lehenengo edizioa, hemen zalantza gutxi en esta categoría poca duda, ya que pase lo que pase, el que va a subir va a ser Aizpurua. Sí, sí. Es el único que no es B. Ya. Es el único bote que no es B y es el que se está jugando. Ba, denbora gehiago ematen digue 18:41. Eta 27, ea ba, 18:41, 27, hori da, ederrakoen denbora. Hemen ez dago handicapa, hemen aipatuko dugu zer dan handicap, ze guk emango ditugun beste estropadetan ez dugu hori izango, ez dugu handicapik izango, baina hemen bai. Hemen handicapa urteak direla eta urteen media, kalkulu bat egiten da, eta denbora kentzen zaie txalupei, urteak direla eta. Decía Juanjo que aquí se quita tiempo según la edad. Sí. Eta kasu honetan, 31 segundu kenduko zaizkio Iberiako jalaterari, Plentziakoak egiten duten marka horrekin geratuko dira. Gazteagoak dira. Gazteagoak edo veterano gutxiago. Ez dakit, gazte ilustre batzuk ikuste ditugu hemendikan. Gero, ez dakit, senior hitza ez eta aipatu nahi, baizik eta gero gaztetxuak, bueno, ez dakit, A txalupak ikusten ditugunen, ikusiko ditugu, bueno, maila handiko arraunlariak, eta izen batzuk gero aipatu beharreko izen batzuk, ez? Veremos nombres ilustres durante la tarde. Sí, bastantes hay aquí. Fíjate, ahora van a salir Plentzia B, Plentzia... Ea B, ea ba, Iberia B eta Plentzia B prestatzen dien. Guk jada erreferentzia puntua hartuta daukagu. Ikusiko dugu. Ojalatera eta baltza traineruak. Guk zeroka daukagu kronoa. Epailearen aginduetara gaude. Aba, epaile jaunak noiz erabakitzen duen 30 segunduko agindua dauka Iberiako patroiak, estropada has dadin, hor ikusten dugu ojalatera traineru historikoa, baltza trainerua ere, Iberia B eta Plentzia Beko txalupak, aurtengo. AB2 ligan daude. Iberiak 12 puntu, Plentziak 6. Iberia favorito txanda hau irabazteko, ikusiko dugu irtera. Ba! Estropada jokoan! Lehenengo paladak, favorito, favorito debería ser, por decir así, Iberia. Bai, ahora mismo sí, en estas dos tripulaciones sí, porque Iberia está andando bastante, por lo menos a la hora de con Plentzia este año. Este año Plentzia está teniendo problemas este año porque bueno, no consigue de completar muchas veces al completo en los entrenamientos y entonces se está notando en el agua a la hora de esto. Pero bueno, esto es muy largo. Plentzia B aipatuko dugu, Sí. B trainerua dala. Bai. Plentziarren trainerua eta orain jarriko dira, bai Pontejos B, bai Badok B, bai Bilbao B, zure kluba, tu club, el Bilbao Arraunlari Veteranoak, el club de la capital, por decir así. Cuéntanos un poco cómo es el club, dónde os puede encontrar la gente, dónde... Estamos en los bajos del Palacio Euskalduna, en donde está el Itsas Museo, y ahí tenemos nuestra sede del remo. Allí luego también hacemos actividades con gente con síndrome de Down, ayudamos con la Federación Vizcaína del Remo y salimos con ellos. Les estamos enseñando a remar y se ha hecho este año hicimos una regata con ellos en Orio y bueno, es lo que nos está llevando a todo esto, a nosotros. 30 segundu txanda hasteko, 1:35 oraintxe bertan. A punto, sí. Está. Bueno, txandaren bigarren txanda hau. Sí, pues, bai. Pontejos Badokek ubikatu behar du bere tokia, Badoktarrak Erandion daude, Erandion gaude, barkatu, Oriotarrak, Orio eta Zarauztarrak, bi kluben bateratasun edo bi kluben veteranoen bateratasun horrekin, adi, ba! Bigarren minutua, eta hauentzat hasiera, hasi da txanda Pontejos B, Badok B eta Bilbao berentzat. Ha empezado la chanda para Pontejos, para Badok y para Bilbao. Sí, muy bien. En teoría, Juanjo, sobre el papel, Pontejos y Badok son un poquito superiores. Sí, en teoría, ahora ya veremos a ver. Yo creo que teoría gutxi. Sí. El remo tiene muy poquita de teoría. Sí. Sí, no, sabemos que van 14 en cada trainera. Pero bueno, yo creo que hoy Bilbao va a dar la sorpresa. Estoy convencido de ello. Bilboko txalupak ere maila on bat ematea. Eta ikusten ditugu bi erdia bilatzen ari direla, bai Pontejos eta bai Badok. Bueno, Badok bere kalea defendatzen gehiago. Bai. Ze Pontejos bigarren kalerantz dijoa. Estamos viendo que Pontejos se está metiendo hacia la calle número 2, queriendo jugar un poquito con esas las corrientes. Con las corrientes, efectivamente, porque si te quedas muy pegado a tu calle, no vas a coger tanto la corriente. Luego a la vuelta ya verás cómo vienen todos pegados hacia la calle 1. Hacia la calle 1, edo gehien jota, hirugarren kaletik asko, baina oraindik bokete handia dago Bilboko ibai adarrean. Hor doaz, lehen ziaboga ematera. Arrastiko ojalaterak, diferentzia. Ja ojalatera, gero hartuko diogu denbora, ez dakigu, da, diferentzia oso zabala, oso ziaboga petrala, kaskarra. Plentziak zuzenagoa emango du. Ja Plentziako traineru batza, orain emango dizkigute denborak, bai Iberia eta bai Plentziaren denborak. Oan hartu Iberiari, gainera 31 segundu kendu behar zaizkiola. Hortaz, que a Iberia hay que quitarle 15 segundos, bueno, 31 segundos, perdón. Y al final, aparte de la diferencia que le están llevando ahora, es jugar con medio minuto de diferencia. Sí, efectivamente. En Plencia el problema que tiene es que tiene gente que es bastante más joven y que teóricamente no pueden remar, pero bueno, se deja remar porque es la ilusión. No tienes, hay un mínimo de 45 años y luego tienes que tener a uno de 40. Denborak 3:22 izan dira Iberia berentzat, 3:35 Plentzia berentzat. Eskerrik asko gaurkoan gurean dauden guztioi, hemen gaude Erandion estropada jokoan, bigarren turno honetako hauek. Ja ziaboaren bila, ikusiko ditugu ea, ba, markak, nik esango nuke Bilbo hau estropa duinetik gora egiten dabilela, Bilboko txalupa gazteenak dira txanda honetan. Gure gazteak, Bilboko gazteak, ikusiko ditugu Bilboko veteranoak, baina gazteak eta gazte sentitzeko kirola da hau. Badokek ziaboga pare parean ia ia hiru txalupak. Ikusiko ditugu. Ea ba, nik esango nuke Pontejos, Badok eta Bilbao, baina Bilbaoren ziaboga igual onena, Badoki asko joan zaio, notatzen da korrontea, se nota la corriente. Sí. Se ha notado aquí bastante. Pero bueno, tienen buena pelea entre los tres. A ver ahora a la vuelta, a ver cómo nos afecta la corriente y el viento a todos. ¿De acuerdo? Ni milioiaren galdera egingo dizut, voy a hacer la pregunta al millón. ¿Qué calle quieres? Ze kale nahi duzu? <laughs> La calle 2. Bigarrena erdikoa, erdi. Ni badakit entrenadore bat, TK Ligakoa, esango dut izena, Ostertzalaik beti esategu, nik erdikoak ez dira inoiz txarrenak. Arraroa, erdikoak txarrenak izatea, hori esaten du lekitxarrakoen entrenatzailea, Osertzalaik. Beti hitz horiekin esaten du, que dice el entrenador de Isuntza Lekitxarra, muy habitualmente, que a poder ser las calles de medio, casi nunca suelen ser las peores, ¿no? <laughs> Efectivamente, no suelen ser las peores porque tienes un bote a derecha y otro a izquierda y entonces puedes controlar y si las circunstancias de tanto de mar como de ría son parecidas, puedes llevar un control de los siguientes botes, siempre que estés cerca de ellos, si no, no. Ikusiko dugu bueltan jada Iberiak zuloa sartu dio Plentzia Beri. Zulo handia. Se está quedando Plentzia B, Iberia B, aprovechando esas mejores condiciones también de la calle 1. Baja ahora el viento. Da, hola haizea ikusten dugu, haizea pixkanaka lehenengo kaleruntz bezala etortzen da. El viento nos viene un poquito hacia nosotros, hacia esta calle número 1. Eta ikusiko dugu zazpigarren minutua, hor esfortzu bete-betean, Sestaoko txalupa, Sestaoko txalupako lehenengo, ez dakit lehenengo taldea edo A taldeko entrenatzaile edo prestatzailea da Gonzalo Soto ilustrea, gero arraunean egongo dana. Gaur izen ilustre horien artean, utziko dio arraunari, ia da, aurrekalariak. Bai, utzi dio. Ta nahiko lexio, ba, gogoan hartu Trintxerperi zerbait gertatu zaiola. Hor dator Iberia, baina hauek ez, hauek pasauko due, pasauta ondo, ondo, oso ona ziaboga. Ja hartuko nuke 7:41eko denborakin gutxi gora bera. Oso ziaboga ona. Bai, Oso bai, bai, ona, bai, muy bai, buena muy ziaboga. buena. Y eso que ha dejado de remar <laughs> igual 20 segundos antes, baina ziaboga oso ona izan da, Bai, bai. Asmatu, bete betez, ha acertado de pleno. <laughs> Ha querido asegurar demasiado, porque ha sido demasiado pronto dejar de remar el proel, pero bueno, han querido asegurar y bueno, Nik es lo que kontau hay. dizkiot 7 minutu eta 19an, 21 segundo, baina bueno, aseguratu du hor bestalde Plentzia bekoak oraintxe laga dio arraun egiteari, ikusiko dugu ziabogan ea ba ze denbora egiten duen Plentzia traineru beltzako betxalupak, hor, ja, 8:25, ziaboga modu kuriosoan, lehen aitzinakoa, igota karelean, ha dado la ziaboga subida en el carel, Bai, bai, bai. imagen que no es la habitual, pero Bai, pero queda yo ya bien. tengo el recuerdo de que este proel, el proel de Plentzia lo suele Sí, hacer. lo hacía muchas veces, además. Eta hori gainera, ba, bueno, bakoitzak asmatu behar du zein dan bere bidea. 48-25. Asmatu du, 7:40 egin du Iberiak, 8:25, Plentzia Beko txalupa 45 segunduko aldea, gehi 31 segundu horiek, minutu eta hamabost estropada erdian. Hor ikusten ditugu Pontejos eta Bilbao oso ondo Bilbokoak kale txarra defendatuz. Esango dugu hirugarren No la busques, no la busques. Se la come, eh? Esango dugu. Dela, oain Pontejoseko aurrekalaria sartuko du, Kantabriarren aurrekalaria. Ikusiko dugu, adi, luze, luze, maniobra txarra berriz. Ja Pontejos, 7:26 hartuko nituzke nik. Ja Bilbo, hau oso zuzena, 7:32. La misma enfilación. Ta ja, 7:35, esango nuke, badokentzat, 7:26, 32 eta hogeita 35. Hauek beti esango dugu urtean zehar begiz jotako denborak direla. Begitan ematen dizkiguten denborak. Pontejos momentuz jaun eta jabe eta kaleari bere onura ateratzen. Está sacándole el beneficio a esa calle 1. En esta tarde que se está poniendo petral, petral. Se está... Tenemos unos cambios de vientos y fíjate ahora mismo estás viendo todo el viento que hay y mira cómo está buscando, cómo se está yendo a la calle de, cómo está empujando a la calle del medio para poder. Eta begiz jota eman ditugu denborak, 7:36 eman diogu paddock beko traineruari. Geroago ere, txanden artean, hirugarren txanda bukatzerakoan, aurkezpenak egingo ditugu berritasunen artekoak, aurtengo berritasunak ere aipatu behar ditugu, aurten KL Ligako emanaldietarako eta ET Ligako emanaldietarako berritasunak sartuko ditugu. Gogoan hartu KE bat Liga, ET Liga eta KE bi Ligen emanaldiak hasiko direla datorren astean. Datorren larunbatean goizean Kantabrian izango gara, Astilleroko itsasadarrean. Estaremos el próximo sábado nosotros en Astillero. Vosotros la competición, ¿a dónde os lleva el fin de semana que viene? A Trintxerpe. Trintxerpera eramango ditu veteranoen lehiaketan. Eta hor ikusiko dugu ojalatera trainerua. Hor ziabogan, eta ziaboga zuzen zuzena. Igual, arratsaldeko onenetarikoak, de las mejores de la tarde esa Iberia, en esa zona del campo que es más difícil maniobrar, ya que la corriente te tira hacia Bilbao. Vamos a explicar Sí, bai. Bilbora bidean, korrontia. Hor ojalatera oso ondo sestauko trainerua, jaun ta jabe bere txandan, jaun ta jabe, baina badokek baino denbora petralagoa egiten, haciendo un tiempo ligeramente superior al de Badok, que es hasta el momento el más lento de todas las embarcaciones. Bai. Joder. De, por decir así, esa txanda honor. Está hemen euria erortzen. Jarioan dago, euria jarioan dago. Erandion, eta gogoratuko dugu, bihar arrauna jarraitu nahi duena, goizeko 11:30etan hasiko da Castro Urdialesen Espainiako traineru txapelketako finala. B finala izango da gizonezkoetan lehenengo. Hor Plentziak emango du ziaboga, gero aipatuko dugu. Hor Plentzia traineru baltzaren denbora, ja Plentzia, minututik gorako aldea. Diferencias muy grandes, Juanjo, entre unos y otros. Sí. Sí, es lo que te estaba comentando, que el tema de Plencia este año pues está teniendo problemas con la gente y es lo que hay. Y bueno, por lo menos está sacando el bote al agua, que al final eso es la experiencia que les va a dar luego en esto. Iberia tiene un buen bote, el B, entonces bueno, hoy se está notando la diferencia, ya de por sí también lo que hemos hablado de las calles y eso, se nota mucho. Está Ziaboga. Hor notatzen da diferentzia. Finala. Orain Pontejos. Bilbo también. Pontejos eta Bilbo pare parean. Eta Badok bere atzetik, baina Pontejosen ziaboga petralagoa izan da. La maniobra de Bilbao, vamos a decir que ha sido ligeramente mejor que la de el equipo de Cantabria, el equipo de Pontejos, un equipo, uno de los clubes históricos del remo cántabro, Kantabriarren arteko Kantabriarren artean historikoa da Pontejoseko txalupa. Beti hor itsasoan dagoena, bai seniorretan, bai veterano mailan azken urteetan. Pontejosko arraunlariak, arraun gizasemeak. Eta hor estropada bete-betean ikusten ari gara eguneko bigarren txanda hau. Eta eguna beltz-beltz geratu zaigu. Eta lehen aipatu behar genuena, bihar estropadak 11:30etan hasiko dira Castro Urdialesen. Espainiako estatuko traineru txapelketako finalak 11:30etatik aurrera, B finala gizonezkoen esango dugu elite edo absolutu mailan. Gero 12etatik aurrera, veterano mistoak, finala, veterano gizonezkoak, emakumezkoen finala, hauek hirurak bi luzetara jokatuko dira, bi luze eta ziaboga bakarrera, eta gero, ez dakit esatea plato potentea, baina pasan astekoa ikusitakoa, plato polita ikusiko dugu. Bai, bai. Vamos a ver un bonito duelo Sí, mañana. entre, en teoría, los cuatro Gallos favoritos a ganar todo. Sí. Lehenik eta behin Orio, Euskal Herriko txapelduna dena, Iker Zabalak gidatzen du aurten, Gorka Lanberri patroipean. Gero Bermeo, badakigu zein dan Bermeo. Hirikolo aurtengo aurre denboraldian, aldaketa asko, baina aurkari gatza, un rival complicado siempre. Zierbena, Aitor Lazkano patroi eta Dani Perez Fandiño entrenatzaile gisa, baina txukuna eman nahi dute, eta Donostiarra azken urtetan lan bikaina Igor Makazagaren eskutik. Eta bosgarrena Galiziarra, txapelarrak, Arealongakoak. Baina hor datoz iberiarrak, 15 minutu pasata. Hor exigentzia, patroiaren exigentzia, estropada gogorra dijoa, oso gogorra Latza, estropada latza. Hor datoz, bai Iberia! 5:34ko denbora hartuko diegu irteeran. 5:34. Gero denbora ofizialak hartuko ditugu, baina lehen denbora hori da. 15 minutu, 34 segundo. Bigarrengo denbora, Plentzia berena, baina Plentzia harrapatzekotan daude Pontejo eta Bilbao. Biak harrapatzekotan. Guk hartu diogu 15:35, baina joan zaigu pixka baten eskua, se nos ha ido un poquito. Diría que se parece más al 15:34, del que luego vamos a tener que restar. Sí. 31 segundu kendu beharko dizkiogu. Sí, pero bueno, ahora el tiempo oficial es este, luego ya, una Gero que handicap direla eta ez direla. Efectivamente. Lehen aipatu dugun bezala, handicap bakarrik kategoria honetan. Bakarrik veteranoetan. Hor datoz Plentzia traineru baltzakoak, txalo bero bat ere plentziatarrentzat. Duintasun handiz estropada, atzetik geratu dira, baina hor egon behar da, itsasoan egon behar da, ibaiadarrean egon behar da. Diferentzia asko, ikusiko dugu. Ea ba Plentziaren marka helmugan. Hor datoz, zenpaladak. Orain Plentzia, 6:59. Hor datoz Pontejos, ja Pontejos, ja ja Bilbo. Pontejosekoak. Hau badirudi garaipen txikia dela, baina Pontejostarrentzat kontxa balitz bezala, eskuak altza arraunlari batzuk si akaso, eta hor ikusiko ditugu badoktarrak. Ja badok! Bukatu da txanda, guk denbora ofiziosoak, 15:34 eman diogu Iberiari, 16:59 eman diogu Plentziari, badok, Pontejosi 15:03ko denbora hartu diogu, segundu bat gehiago Bilbori, 15:04, eta Badoki 15:22. No sé, pero al final. 3 y 4 he cogido yo, sí. Sí. Ah. Nik. Guri aldaketa eman diue, ora Aizburuakoak lehenengo kalera kolokatzen, etxeko txalupa, Erandioko txalupa. Paper batzutan lehenengo kalean geunden, beste paper batzutan hirugarrenean. Gure paperean Aizburua lehenengo kaletik doa, baina aldaketa dagoela uste dugu, ez dakigu. Ez dakigu zer gertatzen ari dan Aizburua eta Aizburua, Zumaia eta Getxo, hau. Denak prest. Ikusten ari gea Aizburua, Zumaia eta Getxo, Erandioko txalupa. Eta Zumaiakoa prest, non dago Getxo? Non dago goizeko izarra txalupa? Ez dago? Pues ya es la calle 3. Gu gurean, guri pasa digutena, bai guri pasa digutena, lehenengo kaletikan zijoala, baina, Juanjo, a nosotros nos ha llegado una información de que Aizburua iba por la 1, a vosotros por la 3. Hemen danak deskolokauta gaude. También a mí, yo estoy descolocado, Ze delegatuak ere ez dakite. O algo nos ha apuntado mal. No saben los delegados tampoco, no sé. Ja! Hasi da estropada! Hasi da eta Getxo ez da agertu! Ta Getxo ez da agertu! Hemen bai! Ez dakigu zer gertatu dan. Ea ba Getxori buruzko informaziorik daukagun arratsaldean zehar, baina Getxo ligako bigarrena, el segundo de la liga, no ha aparecido. No ha aparecido, no sé, no, Y no, o sea, no sé ni dónde está. Ez zaituztet engainatu nahi, baina neri begiz jota lehen iruditu zait Getxo beroketan zegoela. Pero yo A mí me parece que les he visto calentar. Sí, ¿no? Yo también me ha parecido que está calentando. Goizeko izarra txalupa ikusi dugula beroketetan, baina ez dakigu zer gertatu zaion Javi Pérez traineruari. No lo sé, yo no sé. Estamos a la espera de saber qué ha pasado a la embarcación que entrena Javi Pérez. Pero, Baina Ah. Ah, sí, antes ha habido un choque. Izan dute arazoa, esaten digute Badok eko traineruarekin, eta pena, pena ez ditugula ikusiko. Es verdad, es verdad. Pena. Ah, se ha oído antes allí. Hartuko dugu erreferentzia, Aizburuak eta Zumaiak irabazteko, guk ditugun denboren arabera, 15:03 kenduta, 14:35ekoa egin beharko lukete, osea, Aizburuak helmugan 14:57 egin beharko lituzke, Zumaiak 14:54. Tendría que hacer 14:57 en meta, 14:54 Zumaia para con el hándicap que luego les explicaremos, Sí, ganen la jornada. Sí. Ikusten dituzu gai, los ves capaces? Quizá, además, orain txandan Aizburua kale onena, lehenengo kale hori, ez? No sé, yo, Pero en teoría, Aizburua puede hacer el tiempo. Sí, efectivamente, tiene muy buena tripulación. Gure ikusten ditugu paladaka, Aizburua. Algo. Aizburua, Zumaia, Zumaia, Aizburua. Esku eskukoa. Beraien arteko lehia polit polita. Ea ba, bigarren minutua pasata, gutxi barru bilatuko dituzte kanpoko ziabogak. Nadie se ha quejado en el agua, o sea que... Ya nos quejaremos nosotros ahora. Ikusiko dugu. Eta badirudi kexak egongo direla kaleen artean. Ez dakigu, Juanjo, no sabemos, porque parece que puede haber quejas con esa calle 1 o calle 3 Aizburua. Claro, sí, en el sorteo. Encima el equipo local. Sí, yo creo que es que en el sorteo hemos todo está apuntado bien. Además, no estamos solo nosotros delegados, hay más delegados y tienen la misma información que nosotros. Adibidez, Uratzean Pontejoseko delegatuak ikusten ditugu. Bilbo, Mundaka, eta denek esaten digute hirugarren kalea egokitu zaiela Aizburuakoei. Nos dicen que todos que la calle que le ha correspondido a Aizburua en el sorteo es la calle 3. Pero bueno, ya luego nos centraremos en lo que tenga que pasar. Son los de Erandio los que son prueba de regata. Erandio dira estropada buru, ikusiko ditugu denborak, ikusiko, ea ba... Ja Aizburua. Ziabogan denbora ona. Ah, luze, luze joan zaio Zumaiari. Bai. Ziaboga luze, luze, oso. Oso. Nora joan naiz, txikito? Xelaio mucho, mucho, la rema Aizburua. Hartuko ditugu denborak, denbora, Iberia beren denbora, esan arren, helmugan 15:35, 05, kendu behar zaizkio 31 segundo, izango leikenak 15:04. Vale. Hor ez daude kenduta denborak, Plentzian ere ez, 16:48, 77, ez dago arazorik plentziarren artean. Pontejos beren denbora 14:34, 88. Hori izan da Pontejos beren denbora. Badok beren denbora 15:00, 83. Eta Bilboren denbora 14:50, 08. Ya está con los Eskerrik asko denborekin hor gaude eta Está Aizburuak ea ba marka egiteko dan, 14:34 egin behar da irabazteko. Hay que hacer 14:34, ba, pixka bat engañosua daik, 14:46, 47 luze, baina bueno, es lo que deben de hacer y de momento sí lo estaban, por decirlo así, estaban metiendo una diferencia. Aizburua está haciendo una gran regata. Sí. Ya está demostrando durante toda la temporada en la Liga B que está por encima de todos los botes que salen aquí. Se está jugando el ascenso a la siguiente categoría. Ya va. Solo salen en la Liga B, pero luego tienen que disfrutar el playoff para poder ascender. Ah, hortaz ez dago igoera zuzenik, ez? Jokatuko dute, intuyo que jugarán el último de arriba contra Aizburua. Sabemos que va a ser Aizburua porque los demás son equipos filiales. Sí. Para Aizburua son las regatas este calendario es un calendario, por decir así, de entrenamientos preparando ese playoff. Efectivamente, porque luego se jugará, bueno, no de, luego se tiene que pelear con el último de la liga normal de veteranos, ¿vale? Porque esta es la Liga B, la Liga A, se la tienen que jugar. Pero bueno, yo creo que sí, sin desmerecer al equipo que está peleando ahí abajo para poder luego pelear en el playoff, ¿vale? Playoffak nola izango dira? ¿Cómo van a ser los playoffs? Imagino que formato muy parecido a la ACT, ez? Erlojupekoan. Sí, a contrarreloj, en dos regatas se hará el playoff. Se van a hacer Arraun eremuak erabakita daude? Sabemos qué campos van a ser? No me acuerdo ahora, espera, a ver, algo me preguntó. Gero begiratuko ditugu, baina guk ¿Dónde van a ser los playoffs? ¿En qué regatas? Plentzia y Getxo. Playoffak konfirmatzen gaituzte, Bizkaian izango direla, lehenengo jardunaldia Plentziako itsasoan, Herrena Getxon, ere bai arraun eremu nahiko mugitua, nahiko bakigu zer dan Getxoko arraun eremua. Hor dator Aizburua, markarik onena ezarriko du Erandioko txalupa, ondo erandiarrak bandera eraman nahi dute, etxeko bandera ere astindu bosgarren urtean, 5-5. Eraman nahi dituzte erandiotarrak, eta gero gogoratu behar dugu beste bandera bat dagoela jokoan, totalean, zergatik ez amestu? ¿Por qué no soñar con dar el campanazo a los de arriba? Sí, Y hemen gaituk, aquí estamos nosotros. Por supuesto que sí, ¿por qué no? Hor ikusiko ditugu, Galerna traineruaren ziaboga! Ea ba, paladak oso ona, oso ona, oso ona, oso ona, bai. Eitan! Ai, que no enganche. Ja, 7-12, igual pixka bat engantzatu du, eh. Ta denboretan ase estropada puxka. Hor dator Zumaia, ez da, ez ezatera jo, Zumaia, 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 Pontejos baino petrarago denboretan. Zumaia adi... Ja, Zumaia, 7:31koa, 7:33koa emango diogu. Baina hemen erandiarrak bete-betez asmatzen, estropada puskari dira botatzen erandiotarrak. Menudo regatón está haciendo la embarcación de Erandio. Sí. Oye, es un campo de regatas que conocen bastante bien, pero así todo, efectivamente, están haciendo un regatón. Un regatón, se les ve muy bien acoplados en el bote y bueno, oye, algún día tenía que ser. Ez, esango dugu, nahiz eta pasan urtean hemen ere arraun egin zan. Hau ez dela Erandioko bizi guztiko arraun eremua, denborak 7:14 dira Aizburuarentzat, 12 segundu Pontejosi. Kenduta handikapa, 6, bandera dago, bandera dago. Eta Zumaiak 7:34, Zumaiak estropada gaur benetan petrala. 14, 7, sí, la he cogido. 7-14, 7-34, Bai. Diferentzia handia da. Aizburua badirudi ba, banderaren kirtena hartua dauka, gutxienez kirtena hartua dauka. Emango diogu begirada ere bai, guk gurean, ba nola dijoazten liga aurtengo urtean, bueno, AB Ligako sailkapen orokorrak gogoan hartu. AB Liga dala, gaur egun, jokoan dagoen liga bakarrena aipatuko dugu, ze beste ligak ez dira hasi, ez dira oraindikan hasi beste ligak, beste ligek ez dute jokoan izan estropadarik, hau badakizue udarako kirola dela, baina veteranoen liga maiatza hasieran, estamos diciendo que generalmente la liga de veteranos empieza, por decir así, a principios de mayo, finales de abril, ya que vosotros acabáis un mes antes la competición. Terminamos a finales de julio, terminamos con la Beti, bandera. San Inazio egunetikan oso hurbil da, aipatuko dugu, AB ligari begira, nola dagoen Con la liga. Ea, ba, con la bandera de Getxo se termina la temporada. Bai, da, festa puska Getxon botatzen dutena, guk esango dugu beti, estropadak. Zail ditugula, estropadak gaurkoan baldintzatan ari gara ematen, estropada gurean baldintzatan ari gara ematen, eta AB Ligako sailkapena ere hartu nahi dugu. Ea ba, oraintxe bertan hartzea dugun. Baina aizburuatarrak ziabogaren bila, hor. Sailkapena ikusiko dugu, ea ba. Nola dijoaztin Aizburuakoak maniobra ematera. Hor Aizburuako rekalaria sartu du trinkea, ea ba denbora ziabogan. Oraintxe bertan galerna txalupak. Eman du. Pixat pasata. Baina ziaboga zuzen zuzena, banderaren bila doaz segi, banderaren bila doaz segi, hau ez barkatzeko gogo gutxi, pocas ganas de perdonar, y menos en casa. Zumaia be hortik dator bigarren kaletikan, ikusiko dugu ze ziaboga ematen duen Telmodeun txalupa. Ja! Denborak datozen tarten, repasatuko ditugu. No tengo ningún. Hor, esango dut ohorezko maila edo sailkapen, lehenengo mailako sailkapena, B ligako sailkapena momentuz lehen mailan Badok 13k 70 puntu ditu, Fortunak 76, Getxok 72, Trintxerpe 42, Zumaia 43, Mundaka 42, Santurtzi 39, Bilboko veteranoak 29, Iberia eta Pontejos 23, Plentzia 12, Sestao 7, badirudi borroka Plentzia eta Sestaoren artekoa izango dela. Azken postua saihesteko, nik galdetuko dizut, te voy a preguntar, Sestao edo Aizburua, zein egongo da datorren urtean AB bat ligan? ¿Quién va a estar el año que viene en la AB1? Yo creo que Aizburua va a estar. En todas las regatas, los tiempos que están haciendo una tripulación y otra, está ganando Aizburua casi todas las regatas. Bueno, baina playoff hau badakigu beste pelikula bat dela, nervioen egunak diela. Bai, pero sabemos que son días de mucho nervios. Pero bueno, yo creo que tal De vivir el remo como lo estamos viviendo. Hemendik eta udara bukaera arte. Hemendik eta abuztua jorratzen duen arte. Hemen gaur AB Liga eta urtean zehar KE eta ET Ligako estropadak emango ditugu. Playoffak barne, 17 egunetan zehar, 31 estropada emango ditugu. Eta aipatuko dugu, ba bueno. 13. minutuan gara, jada estropadan, orain bakigu euria kapritxosoa dela, gu behiz jota hemen gaude arraun eremu polit honetan, Polit eta berri honetan, esango dugu berria, ze Erandioko arraun eremua betikoa da Altzaga auzotik irten Bilbora bidean. El campo habitual de Erandio es saliendo del barrio Altzaga, dirección el municipio, dirección La Villa, dirección El Botxo, dirección Bilbao. Bai, normalmente siempre, pero al estar las obras del puente que están haciendo, es imposible hacer la regata allí, entonces por eso se ha trasladado aquí. Bai, hortan gaude, Aizburua, Aizburuarentzat izango da txanda. Ez dakit nik haizea zerbait mugitu dan, eh? Baina Aizburuak danak eskutik 51 ditu bandera irabazteko. Baina gaur pena latza izango leike erandiotarrentzat ez irabaztea, baina lortuko dute. Ziur aski 14:14 orain hasienetik, 14:56. Egin behar dute Pontejosek aukerak izateko. Gatz egongo da, Aizburuarentzat da, Aizburua, Aizburuak, Aizburuak irabaziko du bosgarren jardunaldi hau. Erandiotarrentzat da bandera. Erandiotarrak hor bukatzen, paladak, azken paladak. Ikusiko dugu, Aiz, burua, bandera Aizburuarentzat! Hor, bandera hitza dute garaipenaren hitz magikoa arraunean hori da. Garaileak jasotzen duen hitz magikoa, bandera hitza, bandera, trapo. Muy buena. Beti esaten dugu trapu zarra, baina zenbat baliokoa den trapu zar hori, trapu zar bakoitzak hor dator Telmodeun zarren trainerua, ja Telmodeun 15:12 hartu diogu guk begiz jota, ez dakigu erreferentzia, gero handicapak ere neurtu behar baditugu. Ez dakit, Juanjo, no sé, pero al final, Aizburua se ha visto casi superior. Sí. Y encima en esa calle 1 que, por decir así, es la mejor de la tarde. Hoy sí, con diferencia. Ahí se nota, con todas las corrientes y todo lo que hay. Te perjudica a la hora de ir hacia, pero luego te beneficia mucho más de lo que te quita yendo para las calles de fuera. Al final, pues, la corriente es bastante menos la fuerza que tiene, la que tienes aquí, pero bueno, oye, pero así todo arrema también muy bien y no hay que quitarle mérito a lo que ha hecho. Hobeak izan dira, Aizburuakoak hor aipatzen ditugu, onartu bi txanda geratzen zaizkigula eta berritasunen artean ikusiko zenuten pantailetan. Aurten, jarraipen potenteagoa egingo dugula, erreferentziak segundu segundu, berritasunak horiek dira, lehenengo berritasuna hori da. Aipatuko dugu, denborak baditugula, Aizburuak irabazi du 14 minutu 18 segundo. Eta ehunenekorik ez, 14 18 zero zero, Zumaia 14 56 zero zazpi. Aipatuko dugu, estropada nola dijoan momentu honetan. Aizburuatarrak irabazi dute AB2 ligako bandera, bigarren Zumaia, hirugarren Bilbo, emaitza oso ona bilbotarrentzat, laugarren Getxo, bosgarren izan da Badok, seigarren Iberia, zazpigarren Plentzia, eta kaleratua, Trintxerpe, aipatu behar dugu, eta Getxo ere, arratsalde nahiko arraroa, bi traineru bat kaleratuta, beste bat ez dara, ezin izan duna arraunean aritu, arratsalde una tarde un poquito rara. Sí, está con unos cambios, si te fijas el viento ya, hay ratos que hay un viento terrible, otros que no hay, o sea, es lo que tiene esta zona de la ría, que unas veces te refugias más, más luego la corriente que si te fijas ya está dejando de tirar tanto como antes, ya no tira tanto como antes la ría. Entonces, bueno, yo creo que ahora no habrá tantas diferencias de calles. Pero bueno, ya veremos a ver lo que pasa. Denborekin hasiko gara, Aizburuak 14 minutu 18 segundo, 14:18 ha sido el tiempo. Aizburua 14:34, 14:34 para Pontejos, 14:50 Bilborentzat, 14:50, 14:56 Zumaiarentzat, 14:56, 15 minutu Badok, 15 minutos, 15:04 Iberia, 15:04, eta 16:58 Plentzia. 16-58, gogoan hartu Getxok ez duela parte hartu eta Trintxerpe B kaleratu izan dela. Lutxanako neskak ere estropa egin dute, 18 minutu, 41 segundu, 18-41 ha hecho Lutxana. Sí, bueno, es dentro de lo que es, bai, sí, dentro de lo que es su categoría, oye, pues, es un tiempo excesivo, pero bueno, hay que comprenderlo en qué categoría están las chavalas y bueno, pero bueno, han competido, no la habían perdido a Illunbe mucho y bueno, mala suerte para Illunbe con la ciaboga que se la da por estribor y tenía que haber rectificado, por lo menos para seguir en la regata. Luego ya lo que hubiera pasado ya hubiera sido. Beste pelikula bat izango zan. Hor ikusten ditugu. Pontejos eta Ojalatera. Adi, ba! Ze estropada! Hauek punturik ez gaur jokoan. Punturik ez. Bihar Espainiako txapelketa jokatuko baita Castro Urdialesen, lehen aipatu dugun bezala. Eta beteranoak lehen aldiz, ai, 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 estropada bertan behera. Ez da baliozkoa estropada. Estropada no válida, estropada bertan behera geratu da. Ez dakigu suspenditua geratu da txanda, ez dakigu ze gertatu dan. Bertan behera, baina guk, Juanjo, nosotros hemos visto muy normal, por lo menos nosotros que estamos, digamos así, No nos un metro, 2 metros detrás de boyas. No nos ha parecido que haya salido una salida inválida, pero bueno, los jueces están ahí y ellos habrán considerado, porque se ha visto que enseguida le han llamado. Iñaki. Patroia badakizue hemen agindupean dagola. Nagusia. Vosotros. Nagusiak nagusi, Te digo. marinelak agindu ez, eta patroiak Tiempo sin... bai, eta kasu honetan patroia epaileak dira, eta epaileek esan 14:38 badute y descontado 14:18. Ez dela jokatu behar, ba bueno, ba bai, Vale. itzulea Pontejos eta Iberia, Iberia No, Sestaoko txalupa, 15, 12, Pontejos, no, vosotros Santandergo primero Gariako Pontejos. txalupa, Pontejos la embarcación de había Pontejos, hecho 15, 15. que es del municipio de Vale, Marina de que es el Cudeyo, segundo, situado segundo. en la bahía de Santander, por decir así, mismo municipio, por ejemplo, aunque no sean el mismo club ni el mismo barrio, que la Sociedad Deportiva de Remo Pedreña. Hor bai, aurkaritza, anaia parean, No les metas. aurkaria parean, Pontejos y Pedreña, pero ya sabemos que en esa bahía hay muchísimo remo, arraun asko dago badia horretan, arraunlari puskak. No sabemos qué ha pasado, no han dicho nada. Ez dakigu ze gertatu dan Valle Pontejos eta Barkatu, Valle Pontejos ez, Veteranos Pontejos eta Iberiaren artean. Eta ez dakigu, 3 segundu eroriko zaizkion inori. Igual kronometro arazoak izan dian. Batzutan hoi ere gertatzen da, hemen inor ez da perfektu, inork ez ditu hamarreko dik egiten. Hor Pontejos, ez da txartuta, lehenengo baletikan, lehenengo karrikatikan, jungo da Pontejoseko txalupa. Hor gaurkoan, kale, bueno, baliza txuria du Pontejoseko txalupa, hirugarrenetik Iberia, ikusi dezakezue Iberiakoak, Artarri traineruarekin arraun egiten dutena, dira, Elantxobeko traineru ohia, bakigu Elantxobe arraunan zenolako mailatan bizitzen dan, zenolako erokeria herri oso txikia izanik. Stop tripulazioak estropa hasteko prest, adi ba! Oain ea ba bigarrenekoan balio duen estropada. Oain Pontejos ondo irten da, Iberia igual pixkat kostatu zaio Sestaoko txalupai. Kaleak hor ikusten ditugu, badakigu herri zenolako tarteak markatzen dian, ea ba 15 segundu, 16, 17, 18, 19, gureagatik estropada baliotsua, baina hemen gauzak ikusi ditugu. Nik esango banizu, si nosotros os contaríamos, Donibane Lohizunen duela 2 urte estropada bigarren minutuan gelditu zan, bigarrenean, jendarmeria sartu baitzan arraun eremuan. Esas cosas las hemos vivido, anécdotas curiosas, pero Normalmente la regata a partir del segundo 20, imparable. Imparable, ya pase lo que pase, ya no hay... Tiene que ser algo muy, muy raro como fue la de aquel día. Sí, pero uf, es... Que pasa una vez cada mil. Ah, eso es, efectivamente, porque no, para eso será salida ahora, 20 segundos, válido. Rompas, no rompas remo, pase lo que pase. ¿Entiendes? Pero bueno, hay excepciones, pero no suele ser, ¿eh? No suele ser. Y no sabemos qué es lo que ha pasado, que parece ser que ha sido una salida nula, pero no sabemos los jueces habrán visto ellos algo que igual nosotros no hemos sido capaces de... Lehen aipatu dugun bezala, patroia dagoen tokian marinelaren hitzak ezetz gutxirako balio. Donde manda patrón no manda marinero, esaten da. Eta kasu honetan patroia nagusia, kasu honetan nagusiak epaiak dira, Olaizburuako arraunlariak ere ditugu atzean itxoiten, bandera hartzeko, festa egiteko gaur herriko bandera astintzea beti berezia da eta siempre es especial ganar, siempre es bonito ganar, pero siempre es más bonito ganar en casa. Por supuesto, en casa te da, parece que tienes un plus más por ganar. Otras veces te puede los nervios encoger un poquito, pero bueno, pero parece ser que a Aizburua no le ha pasado eso hoy. Que ha remado como no, está remando casi todas las regatas. Y en casa, pues bueno, es un plus para ellos más. Bai, hori berezia da beti etxeko traineruarentzat etxeko estropada. Berezia da, badakigu ze nolako gogoekin bizitzen da arrauna, arraun denboraldiaren hasieran gara, arraunak hemen estatxak askatu ditu gurean, eta estatxak askatzearekin batera, bueno, AB Ligan ez ditu estatxak askatu gaur, estatxak askatuta eta oso askatuta gaude. Liga erdian gaude, estamos más o menos a mitad de temporada. Sí, ya hemos hecho unas cuantas regatas ya, un poquito más igual de mitad de temporada, pero bueno, más o menos parece que está todo un poquito ya en su sitio ya. Siempre hay alguna sorpresa, con banderas, ¿no? Pero bueno, ahí estamos todos. Está Bai, hor gaude Pontejos ikusten Ziabogan, ja pontejostarrak gurutzatu dira. Momentu honetan ojalaterakoak dira gurutzatzen ari direnak, ja Iberia. Ni esango nuke Aizburua baino denbora petralagoa egin dutela. Bai. Aizburuari erreferentzia 3.12koa, 3.12, 13, 14koa hartu diogu. Ta adi, adi, txikito, hemen. Baina Pontejosek alde dauka handicap txikiagoa daukala. Sí. Tiene Bai. Pontejos en su favor, que tiene un handicap más pequeño. Sí. Jakin nahiko nuke, zergatik 14, Santurtzi gaur hementxe adierazten digute, lehiatuko da, baina ez du garaipenerako aukerarik izango, zergatik? ¿Por qué Santurtzi hoy? Porque parece ser que hoy tienen algún remero que no está inscrito en la liga y entonces no es válido para handicaps ni para nada. Van a remar, pero fuera de... Bueno, gaurkoan ez dute puntuatzen, baina pena eso. banderarengatik ez dutela lehiatuko. Bai. Pena, aunque la de hoy no puntúe para ellos, no van a pelear por esa bandera de Aizburua. Pero la regata seguro que la van a pelear. Bai, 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 sotera badakigu zer daroan izen horrek, zer dan sotera, nor dan sotera arraunean. Guk datorren astetik aurrera ere jarraituko ditugu beraien senior mailakoen borrokak. Sotera igo nahi duen txalupa da, TK Ligara itzuli. Senior mailan TK Ligako txapeldunak izandakoak dira. Eta soterako beteranoek ere lan bikaina egiten ari dira azken urteetan irten berriak dira, duela gutxi, baina hor dute marea morea, beti aipatu dugu, itsasoko amak beti bere atzetik daroala bere marea morea, aurten poztasunez bete nahi dute, aurtengo denboraldia, momentuz mutiletan, seniorretan oso denboraldi ona egiten, baina esaten dana, hemen ja zuenak puntuagarriak dira, baina seniorretan lo hecho hasta ahora es poco vale. Sí, hasta ahora todo un poco vale todo lo que hayas hecho hasta ahora, ¿no? Pero bueno, oye, cuando se empiezan a repartir los puntos es cuando valen las cosas. Es cuando vale todo. Antes no. Orain veteranoak ditugu, ta galdera egingo dizut. Veteranoak azken urteetan, bueno, liga bat egin dute, Bizkaiko txapelketa, Gipuzkoako txapelketa, Euskal Herriko txapelketa, Espainiako txapelketa aurten. Bai. Ze izango da aurrena? Bueno. Irailako estropada hori? Edo iraila oso urruti geratzea. Bai, alda. Iraila urruti geratzen dela esate digute, baina noizbehinka ikusi ditugu veteranoak ligako estropadan Kontxako arraun eremuan. También a vosotros me imagino que aunque no sean la bandera de la Concha, también es una motivación extra siempre remar en ese campo. Sí, por supuesto, por supuesto. Al final es la meca del remo, estar allí en la Concha solo por el hecho de estar ya es una satisfacción para todos los remeros. Y oye, decir, mira, este campo, aunque en otra, cuando remábamos antes ya la he remado, pero bueno, me gusta volver a remar otra vez. Gero galdetuko dizut ziaboga eta gero zein izan dan zure ibilbidea senior mailan. De ibilbide politak egindakoak daude hemen liga honetan, hor dator Pontejos, Pontejos denbora onena, 7:14 egin du Aizburua. Hemen euripean gaude, Gatiburen abestiak dio, esaten duen adina, euritan dantzan gaude, euritan arraunlarien palak dantzan. Ostia, ba, luze, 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 joan zaio denbora oso ona, baina luze, txikito ja! 6:59 hartu diogu Pontejosi. Hor, ojalatera. Bai, ojalatera. 7:09. Gaur gurean ere denborak hartzeko euritan dantzan gaude, euritan oso dantzan. Esango banizueke nola ditugun orriak gaurkoan. Orriak guapo guapo ditugu esaten. Orriak guapo guapo, baina badakizue hau ez da arraun eremu. Arraun eremua ez da kiroldegi bat. Ez da gutxi hau ere, hau arrauna da. Hau kalean egiten den kirola da, hau itsasoan. Hau gurea den kirola da, gure kirola. Eta gure kirolariak egiten dute. Ta bueno, ba, lehen aipatu dizuegu berritasunak ditugula. Aurtengo, bai, 58 Pontejo, 707 Iberia. Eta gaur ikusiko ez duzuen arren, gurekin dago, gure erreportari izango dana, aurten, Irune, gurean ere errespetu handia kamerei, ze kameralariak ere kriston lana gaur egiten, euritan ikuste ditugu gure lankide guztiak gaurkoan sufritzen, ehun latza, latza, haze debuta batzuentzat, guretzat ere estropada magala ez da izaten ari, no está siendo la regata más fácil del mundo, también te aseguro. No, desde luego que no, ¿eh? Nos está pasando de todo hoy. Ahora. Bueno, hirugarren ziaba eta gero entzungo duzue, nahiz eta berak akatu nahi, seguru aski, Irune, gero bere ahotsarekin egin beharko duzue, datorren astean ikusiko duzue lehen aldiz pantailan gurean egongo da, gure arraunlari eta gure delegatuen hitzak bilatuko ditugu estropadaz estropada, aurten berritasunak ditugu, aipatu ditugu, eta gurean egon diren, eta dauden lankideei ere, eskerrik asko denboraldi hau berriz gurean egitearren, 2025. urteko denboraldia, eta ze lehenengo estropada hasteko, euri ja, euri galanta, gaur goizean Castron ez zeon panorama hau, hoi zin egite dizuet, esta mañana en Castro no había ese panorama para nada. Bueno, y aquí hace 2 horas tampoco. Tampoco, pero mírate cómo Txantxa nos han gutxi. cambiado. Fíjate cómo tenemos. Bai. Ha venido todas las nubes ahora y nos vamos a mojar bien hoy, ¿eh? Gaur dutxara joan beharko, euria, baina eurituta joango gea dutxara. Gogoan hartu, lehen aipatu dizuegu datorren astean hasiko direla KE Liga eta ET Liga. Kantabrian izango gara, Astilleron. Santandergo badian ere, aipatu askotan Santandergo badia gaurkoan Pontejosko arraun taldea dagoelako medio. Baina han izanen gara, Astilleroko badia horretan erlojupekoa, 4 ziabogatan jokatuko da mutilen erlojupekoa. 5 luze 4 ziaboga, nesketan 3 luze 2 ziaboga, ez da ohiko formatua. Eta hor daude ziabogan Pontejos, Pontejos da aurrena. Estropada bikaina, una bonita regata la que está marcando la embarcación cántabra. La embarcación de Pontejos. De Pontejos, Sí. la embarcación de Marina de Cudello. Sí. Beti gurekin tratu ederra izateuen Iberia. Klubak. Eta hor, Iberia, Gonzalo Soto zierbanarra gidatzen duen txalopa. Gonzalo Soto, otro ilustre que está en esta Liga AVE. <laughs> También. Cada año vamos a decir que se está ilustrando más esta liga. Parece que cada año tenemos más ilustres, porque en Getxo, ez dugu aipatu Getxok ez dauelako arraunein, baina getxotarren artean, ba, adibidez Javi Pérez dugu entrenatzaile, aurrekalarik gaur egon bar zuen patro historiko bat, Cristian Garma. Otro. Beste, aipatu ditugu, Iñigo Arrutia adibidez Orion, arraunari pixka, kontxa asko daude. Bai, sí, joder. Kontxa, ligak, <laughs> Espainiako txapelketak, Euskal Herriko txapelketak. Ha ganado de todo ya. Hemen danetatik irabazia daude batzuk. Aquí hay algunos que han ganado de todo. Guk gaur irabazten dugu arrauna ikusiz, gure kirola ikusiz. Gaur estropada puxka Aizburua antolatzen duen Aizburuaren beteranoen estropada. Ikusten ditugu adibidez gure parean daudela Aizburuako arraunariak eta Aizburuatarren arraunetan Petronor marka intuitzen dut Zierbanak lagatako arraunak edo Zierbanari erositako arraunak direla. Intuimos que son remos o bien prestados o bien comprados a los cierbanatos. No, están comprados a Bilbao veteranoak. O a Bilbao veteranoak. Antiguamente esos remos eran de Bilbao veteranoak. Ba, guk esaten genuen babeslea dela eta ez dela. Ta hor bandera emango zaie Aizburuako arraunlariei, Astrabuduako traineruari bandera. Bandera, bandera emango zaie. Ea ba, gurean bandera emango zaie Aizburuako arraunlariei. Ea ba, patroia bere esku dauka. Orain bandera eta arraunean dagoen keinurik politena egingo du. Astinduta palak gora, hor bandera Aizburuarentzat HB Ligako 5tik 5. Jaun da jabe dire. Ea ba, arraunak gora altxatzen zen oraintxe daude zainka jartzen. Arraunak, hor arraunak gora, aupa Aizburua, zorionak Aizburua. Bandera Erandion geratuko da hor ikurriña pixka bat. Ur hartuko du, ur gehiegi. Zorionak, hori da, arraunak duen Iñaki Herrera, el patrón de Aizburua. Iñaki da Aizburuatarren patroia, Astrabudua Erandion gaude. Lehen aipatu bezala, arratsalde. Ez dut esango hotza, no está siendo una tarde fría, baina bai arratsalde euritsua, euritsua. Hori dago jartzen, está lloviendo. Vamos a decir que está lloviendo un poco. Zerbait aipatzearren pixka bat hau gauz euritan. Pixka bat hor Pontejos, irabaziko du txanda, eta marka, ezarriko die aurkariei. Irabazi nahi badidazue, hau egin beharko duzue, lana. Txikito, Pontejos, Pontejosentzat da txanda, Pontejos. 14 minututik gora, estropada handia. Bai, Pontejos, 14-07 hartu diogu guk. Behiz jota, estropa handia. Hemen ez dizut esango nola daukagun ordenagailuaren pantaila, baina tanta batzuk baditu, tantatxua dago. Hor, Artarri txalupa, bai, Iberia, 14-25. Euria dago, euri potentea, euria, euritsua dago arraun eremua. Baina badakigu, lehen aipatu dugun bezala, arrauna naturan egiten den kirola da, baina gero, ze kalada eramango duten etxea arraunlariek, guk ere bai, ez gea gu salbatuko, baina hauek gero Lutxanan desembarkau beharko gu, Bakarrik egin dizut keinua begiekin, ta tarea jun beharko dira, kilometro batetik gora, Lutxanako arraun elkartean, le he hecho el gesto a Juanjo de buscando la dirección de Luchana. Simplemente vemos el puente Rontegui y está detrás y nos parece muy lejos el puente Rontegui hoy. Sí, hoy sí está entre la lluvia, la niebla que hay, no vemos nada ya, ya no se ve nada. Eta esango, Errontegiko zubia, zubi puskala, ez dala txikia. Sí. Eta hemen urrutirik ikusten dugu. Ay, qué bueno. Honetatik, baina Zumaia, bai. nahiko hurbil. Txantxak alde batera utzita, Zumaia, Mundaka eta Santurtzi, arratsaldeko azken txanda, ohorezko txanda, banderaren txanda, hau izan beharko luke, eta hemen, adibidez, ba, lehen aipatu dugu badoken denboraldia, fortunaren denboraldia, baina hemen txikito, Bizkaiko txapeldunak ditugu. Tenemos a los campeones de Bizkaia aquí a la embarcación de Mundaka, a la que luego vamos a felicitar por esos 50 años, 50garren urteurrena aurten Mundaka, kluba klasikoa gutxi bezala, gurean arraunlari handiak sortutako kluba, arraun eremu itzela duen kluba. Badugu, arraun eremu itzela, vamos a decir que el campo de regatas es espectacular el de Mundaka. Sí, joder. Hay que reconocerlo que es para mí es uno de los mejores campos que hay, porque tienes las olas, el viento, tienes todo para patrones, para saber navegar y remeros que puedan remar bien, es lo mejor que hay. Aunque a muchos les fastidie, pero bueno. Hor ikusten ditugu arraunlariak, Zumaia, Mundaka eta Sotera ja prest, gero. Pero fíjate tú, César ahí, madre mía. Lo que habrá remado ese. Fua. Bueno, hemen ere kontxa batzuk badare, eh? Hemen ere kontxak, ligak, ETE liga, igoerak Euskotren ligara, gero aipatuko ditugu eta hemen palmaresa dago, hemen izenez izen, izenak handiak dira, baina izenak ere, orain aipatuko ditugu demoak bai, eskerrik asko, gure kasuan. 52 los dos? Bai. 13:52, bi txalupentzat ematen dizkigute. Hor dago Langa, Pontejos, bai, hasi da estropada, hasi da. Zan da, baina ni zalantzan nago, eh? Nik uste baten bat txarto irten dala. Epaiai ez diot ikusten orain bandera gorria. Hemen intentzioik ez daka atatzeko. Ahí estará, entre Ni zalantzatsu ikusten ditut, eh? Yo tengo mis dudas de que haya salido una salida para todos igual. Ta Mundakako delegatuakin hitz egingo dugu, esan diogu oso oso azkar, hementxe gu ere kamera arazoak baititugu eta 40 segundu sartu egiten bat, Mundaka zorionak. Eskerrik asko. 50garren urteurrena, aurtengo denboraldian, imajinatzen dut, zuentzat ere urte polita eta Bizkaiko txapelketarekin gainera parranda handia, jai handia. Bai, sobre todo parranda. Sobre todo parranda, bai, egun berezia izan zan, danak irten zauen okei, dana ondo, eta bai, oso egun berezia izan zan, eta bai, ondo, pozik, pozik. Bueno, ez dakit zer nolako balorazioa egite zuen denboraldi honetan. Guk pausuz pauso, guk lasai gauz horretan, ez orduen guk ia eitzen duen, eta guk ez du, guk objektibo esan da Bizkaia, eta egin dugu, orduen hurrengo pausue, ba, esan da, ba, ia hemen bagauzen, tanda onorezko tandan, da, bai, ondo, ondo. Galdera, azkeneko galdera egingo dizut. Espainiako txapelketa jokatzen dago, uko egin diozue joateari, ez diozue uko egin, ze gertatu da? Ez dugu. Ze, adibidez, bizkaitarron txapeldunak izan da, ba, igual espero genuen Mundakan egotia edo Ez, zein izan da erabakia, kluaren erabakia? Ba, bakotxak egin jau erabaki bat hartun, eta esan dugu, ba, ez dala merezi, bosgarren egon da, jakin je galleguek dauzela oso ondo, ba gu gara juteko denbori galtzen, ba, hobeto hemen, eta prestatu hemeko gauzek datorren asterako. Ba, eskerrik asko, Zauri. aupa Mundakarra betirako. Bai, eskerrik asko, bai. Hor ikusi dugu Mundakako delekatua, 2 minutu estropada zienetik orezko txanda hemen nagusi, ez dut esango nagusi direnak, ze bi nagusiak ez daude, bi nagusiak, hiru nagusi, lau nagusiak ez daude, baina, adi, adi, hemengoak ez dira besamotzak, estos no son malos, no No, son no, no. para nada, cuidao. Ez da ya. Hemengoak ez dira besamotzak, hemengoak txalupa handiak dira, maila handia erakusten duten horietakoak dira. Eta ea, hirugarren minutua hemen euripean gaude. Estropada polit polita ikusten ari gara. Zumaia, Mundaka eta Santurtzi. Haze hiru klasiko, que tres clásicos del remo, que tres nombres. Zumaia, Mundaka, Santurtzi, Telmodeu, Mundagarra y Sotera. Hor ikusiko ditugu, ea, Zumaia esango nuke aurrena, bai, Zumaia, bai, Zumaia. Mundaka, bai Mundaka. Ta baita ere Santurtzi. Bai. Kaleak aipatu ditugu lehen, eta lehenengo kalea dala onena, gaurkoan, orain bai aipa dezakegu bost txanda eta gero, igual ez dira munduko jakitunenak, baina bost txanda eta gero aipatu dezakegu lehenengo kalia onena izan dela. Bai, ondo, Que ha sido la calle número 1, estamos diciendo, la mejor en el día de hoy. Quizá no seamos los que mejor veamos ese tema de las corrientes, pero hoy podemos decir que sí, que la calle 1 ha sido la calle que todo el mundo deseaba y codiciaba. Hoy fijo, porque se nota mucho además, y más en esta ría. Eso es como cuando se rema en Portugalete, nadie quiere la calle mala, y las dos del medio, depende de la marea como esté, es la que quieres y aquí pasa igual, las diferencias son abismales. Badakigu Portugaleten, gainera, bete esatea, laugarren kaletikan juteana, azken luzean zuzilia bezala jotea da, hor, Getxoko Uberan sartu, eta Uberak bakarrik ia, ez dugu esango Uberak bakarrik, baina hor ikusi dugu pasan urtean Sestaoko ikurriñan, ahí lo vimos en la ikurriña de Sestao, a una Urdaibai que sabemos todos el potencial que tiene, pero que tenía esa Urdaibai, pero qué espectáculo dio esos últimos metros. Sí. Ya sabemos lo que es ese campo de la ría. Sí, ya se va retirando la embarcación de Pontejos y la de Iberia. Lo hemos dicho que Pontejos ha ganado la tanda en velocidad, pero con los handicaps la tanda se la lleva la hojalatera por muy poquito tiempo, pero los cántabros que han dado un muy buen nivel. Una embarcación cántabra que estuvo en su día también en categoría senior en esa liga ARC 1. Llegó a estar con, por ejemplo, ilustres como Gerardo Ranero. Ilustres, como los que hemos dicho que están en esta liga, behin eta berriz aipatu ditugu ilustreak daudela arraunlari handiak, puskak, maila handia eman duten arraunlariak, maila handia ematen duten arraunlariak, ze gaur egun batzuk ere prestakuntza oso ona egiten dute, hori eskertzekoa da beti arraunean, gure arraunlariek egiten duten lana, badakigulako hau profesionaletik, ez dut esango gutxi, profesionaletik ezer ez daukala, que no tiene nada de profesional esta liga. No. Nos referimos nada de profesional en lo económico porque hay remeros en todas las ligas, su trabajo es encomiable, trabajos que muchas veces trabajar por la mañana, llegar con lo justo, entrenar, dormir, con todos los sacrificios que... Por eso decimos que el remo es de los deportes más duros. Sí, no, por supuesto que sí. Y bueno, estamos muchos que trabajamos todo el día y luego vamos a entrenar, sobre todo en categoría de veteranos, porque te gusta de verdad. E incluso en cualquiera de las categorías, el remo te tiene que gustar mucho porque es muy sacrificado. Es un deporte durísimo y bueno, y es lo que haces, haces lo que te gusta y entonces el tiempo lo sacas de cualquier sitio, es lo que tienes. Bai, ze gu traineruak orokorrian udara partean ikuste ditugu, udara udaberria partean, udazken hasieran batzutan ere, baina traineruak neguak, negu arrotzak, arratsaldeak, zortziak, bederatzitak, ilunak, zenbatetan ikusiko duten, zenbatetan ikusi duten gero galdetuko diot, ilunpean gure hiri eta herriak, baina hor datozte, Zumaia dator aurrena, hor dator Telmo Daun trainerua aurten aldaketa klubean, oraintxe aipatuko ditugunak, baina hor dator Zumaia, Ziabogan, Telmo Deun, ona, ona, txikito, ona, Ziaboga, ona, bai. Bai, hor dator Mundaka, bigarren kaletikan. Hor dator Mundaka. Ai, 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 ai. El remo. Engantzatu dira, engantzatu dira, engantzatu dira, eta Santurtzik pasa. Esatean harrapari pasar egin dio Santurtzi. Ai, ai, ai. Hau psikologikoki gogorra izan behar du esto. Psicológicamente venir en ese ritmo y Es difícil. tiene que ser duro. Sí, es muy duro, porque ya tienes el corazón a 100 por hora y algo más. Los remeros están preparados para ello. Preparados, cansados también, porque ya eran 7 minutos y medio de fatiga. Sí. Yo te iba a preguntar antes, siempre decimos el remo, el deporte del verano. ¿Cuántas veces habréis visto Bilbao con frío, Con lluvia, las noches. Habréis visto este año, por suerte por la temporada del Athletic, San Mamés encendido más de alguna vez desde el agua. Sí, pero ¿Cómo cambia Bilbao todo. como ciudad vista desde una noche fría de invierno? Sí, pues mucho, mucho. Sobre todo de noche, que es cuando es la hora que tienes para poder entrenar y bueno, se te hace eterno, ¿no? El no tener luz del día ni nada y bueno, pero bueno, San Mamés sigue siendo San Mamés para todos los que estamos en Bilbao. Eta gainera zuek oso hurbil duzue itsas museumaren hurbil bai daukazue xedea, itsas museuman daukazue. Ta, bueno, ba ez dakit klub bezala, orain hirugarren luze honetan, Bilbo Arraunlari veteranoak ze balorazio egiten du aurtengo denboraldiari buruz? ¿Qué valoración hacéis de esta temporada como club Bilbao Arraunlari veteranoak? Bueno, no están saliendo las cosas como pensábamos que nos iban a haber salido, pero bueno, tampoco hay que desmerecer a los demás clubs, ¿no? Pero bueno, pues sí que un poquito decepcionados. Pensábamos que íbamos a andar algo más, un poquito más en la pelea con los otros clubs, pero bueno, la realidad nos está poniendo en el sitio. Bueno, bihar ez dakit Castron arituko zarete biharkoan estaréis en Castro en la cita nacional, estatal. No, como club sí, Como iremos club, sí. Sí, iremos para allí, por ¿Me lo menos entendido? para ver todas las regatas y eso, pues bueno, pues que al final, de una manera u otra, conocemos a bastante gente del remo. Entonces, por eso seguimos. Denborakin ditugu, Zumaiak 6:56, Mundaka 7:11, Santurtzi 7:12, eta lehen aipatu dizuet gauza bat. Eta ez zaigu ahaztu. Aurten lankide berria daukagula, ez duzue bere aurpegia orain ikusiko, baina mikrofonoa pasauko diot. Gutxienez bera aurkeztu dadila, Irune ongi etorri Euskal Kirola telebistara. Kaixo, Lander. Bueno, Irune, lehenengo estropada, aurten gurekin egongo zara uda osoan zehar, zu izango zara ere gure ahotsa delegatuekin. Bai. Beraien hitzak harrapatuko dituzu, baina bueno, lehen eguna euritsua. Jo, euritsua ez genuen espero hainbeste euri egitea, baina bueno, ba, azkenean guztiok busti gara, ordenagailua ba, guztiz bustita dago, ez dakit funtzionatuko duen, ordu bat baino, barru, baina bueno, hemen gaude estropadak, disfrutatzen eta azkenean ba, hemen nahiz eta euria egin, ba, jendea badau, badekogu publikoa, orduan ba, eskertzen dabe bai. Ba, bueno, Irune, eskerrik asko eta ikusiko gara elkar uda guztian zehar, hor ikusi duzue Irune, gurean hementxe gaude estropada bizitzen, 10 minutu eta 35 segundu estropada hasienetik, hor ja ziabogan, hiru txalupak, Zumaia, Mundaka eta Santurtzi, ja itzulean daude azken minutuak, azken beroketa, azken beroketa ez, azken beroaldia, el último calentón se van a pegar ahora, 2 minutos con todo en contra. Ea. Aquí es donde sale el remero, ¿no? Sí, aquí ahora es cuando ya dices, ya esto hasta el final y ya no me duele nada, aguanto todo lo que haga falta y más. Es lo bueno que tiene el remo, ¿no? Pues que bueno, hay veces que estás ahí que dices, ¿qué hago yo aquí? Pues sí, ¿qué hago yo? Pues porque disfruto de ello. Eso. Ba bai, hor gozatzen, igo dira Aizburuako antolatzaileak hemen, bakit ez dala tokirik onena bandera emateko, bakigu gaur Ba, bueno, baldintzak diela eta, baina 13:52 egin beharko dute, teorian Zumaiak egingo ditu. Bai. Zumaiak, teorian bandera eta zuziriak gaur Zumaian egongo dire, Zumaiantzat ere Eta lehen aipatu bezala, Zumaiak aurten aldaketak izan ditu bere direktiban, adibidez, Iñaki Aristi arraunlaria da Zumaitarren lehendakari berria. Beraz, Zumaiko arraunlari talde batek hartu dute kluba. Aldaketa asko, badakigu direktibetan aldaketak daudela, adibidez Castron hauteskundeak egon dira, Arrantz Villar irten da irabazle, baina Arrantz arraunlariak kargua hartuko du denboraldi bukatzean. Josu Basáñez, Sotera Berán. Sabemos que hay cambios en las directivas y al final es bueno, ¿no? También que entre gente joven que también se implique, gente que lleva toda la vida en remo, pero que se implique en esta directiva. Sí, porque le viene muy bien, porque es savia nueva para, sobre todo, la mayoría de la gente que luego se vuelve y entra a la directiva ha estado en el remo, entonces sabe de remo. Pero es bueno que venga gente nueva, porque claro, la gente se cansa, ya lleva tantos años en ello que termina cansándose y quiere un relevo de gente. Ba, bai, eta hor ikusten dugu Telmo de Ontxalupa Zumaia, hemen lehenengo kaleruntz, bueno, lehenengo kaleruntz ez, zero kaleruntz bezala, beira, 13 minutu oain estropadan, minutu bat barru hemen egon behar dira, bai edo baietz. Eta arraun eremu, ez dakit zuentzat ere ezberdina dan, bi luzetara jokatzen dituzuen normalean estropadak, gaur lau. Psikologikoki ere txip aldaketa, lau pala arranka egin behar dituzu. <laughs> Sí. Eta horrek dakan gogortasunakin, ez? Eso con la dureza que tiene. Sí, al final la cabeza la pones en ello y bueno, ahora mismo no sienten ni padecen nada, lo que les diga el patrón hacen ahora mismo y saben que están acabando, pero bueno, pero hasta la última palada que le diga el patrón van a estar remando y eso en la cabeza cualquier remero que entrena sabe que es así. Bai, hor ikusten dugu, Telmo Deun, azkeneko palada, Zumaia, Zumaia, Zumaia irabaziko du txanda, Zumaiak irabaziko bandera, Zumaiako Telmo Deun txalupa. Irabazi ala galdu, baina gaurkoan irabazi Telmo Deun! Zumaia bandera! Sí. Eta hor leia, Mundaka Sotera, Mundaka izan behar du, Mundaka, bigarren kale honetatik, estropada ona Mundakarrarentzat. Hor Mundaka, ja Mundaka, azken pala sartuta. Ja Sotera, azken palak sartuta, oain itxoitea tokatzen zaigu handicapen baldintzak ea ba zen honakoak dian. Gu pixkanaka, pixkanaka esango dugu txiringitua batzen jungo geala. Dakizue estropada jokatu dala. Estropada gorra guretzat lan baldintzak ez baitira onenak izan gurean gaurkoan, baina hemen itsasoan gertatu dena kontatu dizuegu itsasoko estropada bete-betea jokatu. Ez, baina errioko estropada ona jokatu da gaurkoan. Ta, bueno, hori ikusten ditugu. Ba, arraunlari batzuk, adibidez, Laredoko patroia dena aurten Agustín Peña, el patrón de Laredo esta temporada, Agustín Peña, que ha sido patrón de Santurce esta pasada temporada, también estaba por aquí. Pues bueno, ya sabemos lo que es el mundo del remo, que donde nos dicen regata, ahí vamos todos. Ahí estamos todos. <laughs> Parece que no sabemos hacer otra cosa. Y sacamos, fíjate si sacamos tiempo para ir a dar las regatas, y sea de la categoría que sea, nos gusta. Y es lo bueno que tiene esto. <coughs> Ahí bai, oain lana ere hori ikuste dituzue balizadorentzat, lana lehen montatu dutena orain desmontatzea daukate, eta ea Zumaiak irabazi duen bandera, Telmo Deun traineruak eraman du gaurko saririk potenteena, zumaitarrak, Telmo Deunekoak, gaur eraman dute, eta lehen aipatu dugu gurean ere kameralariak ditugula, baina lehen aipatu dugu ere que hay mucha gente que se mueve en el mundo del remo y sobre todo estamos viendo, yo estoy viendo ahora dos personas, uno que nos está dando la espalda a nuestras cámaras, que son dos fotógrafos, vamos a decir, del grupo de fotógrafos que se acercan allá donde hay regata. En este caso, desde Cantabria suele venir Fernando Romero Chicho y también José desde Bermeo o Iñaki Suárez, gente que también a vosotros os ayuda, ¿no? Que tener esas imágenes, ese recuerdo de haber remado, siempre es bonito ese recuerdo gráfico. Sí. Y aunque sea, nos queremos acordar también un poquito de ellos, que también vienen a regatas por amor al arte, con estas caraduras. <laughs> Y ahora cogerte el coche y carretera. <laughs> Efectivamente, ¿qué vamos a hacer? Ahora ya luego, pues bueno, de todo el mundo. Es que al final el remo te une a todos, seas de la categoría que seas y del club que seas, al final te une el remo. Es lo bueno que tiene. Bukaeran beti aipatzen dugu estropadak udara partean izaten direla estropaden moia potentena, multzo potentena. Pero al final, aunque digamos siempre que en verano es la época estival, es la época del remo, pero es que nos vemos las caras desde enero, prácticamente, desde el descenso de Portu. Desde casi cada semana sabemos cada uno dónde tenemos que estar. Efectivamente, es verdad. Eta hori, arraunak duen gauzarik politenetarikoa, no? Una de las cosas más bonitas. Al final la relación que se cuaja entre remeros. Sí. Cuando nosotros vamos a ver, porque le van a entregar la bandera a Modeun. Zumaiarrentzat da bandera gaurkoan, Zumaiako traineruak irabazi du gaurkoan. Bandera hemen denborak, Zumaiak 13:31. Bigarren Iberia, Pontejo, Santurtzi eta Mundaka. Eskerrik asko Irunek denbora ematearren, Zumaiak gaiztuko du bandera. 1, 2, tel, mo, deun! Aupa Zumaia arrauna gora, aupa Telmodeun! Hor dituzue, arrauna gora! Bandera Zumaiara dijoa, la bandera que se dirige ya hacia Zumaia. Juanjo, Sí. bakarrik hitz batzuk geratzen zaizkigu, eskerrak eman, darte las gracias por acompañarnos en la primera retransmisión de la temporada. Espero que lo hayas pasado bien, o al menos tan bien como nosotros. No, sí, no, bien, sí, porque además como esto me gusta mucho, no hacía ningún problema y muchas gracias por haber venido a retransmitir la regata, sea las regatas que sea, para todo el mundo es bueno, además. Ba, AB Ligako estropada eman dugu gaurkoan, ta orain ikusten ditugu Zumaiako arraunlariak, ta gu agur esan baino lehen, ba, hurrengo zitetarako deia egiten dizuegu. Hurrengo larunbatean, goiz goizean hasiko dira K eta E ligak, hemen bai borroka estua, latza, liga guztietan aurten espero dugu borroka estua eta latza. Kantabrian hasiko ditugu emanaldiak, Astilleroko herrian, goiz goizean, eta ekaina ixteko, 29an ere izango gara guk, Elantxoben KB Ligako estropada emanez. Horretarako zitatzen zaituztegu hurrengo larunbatean goizean, ordua zehaztuko dizuegu astean zehar, Astilleroko banderarekin, Enerit Servicios ere babesten duen bandera, guk hurrengo larunbatean ikusiko gara, hurrengo zapatuan, nos vemos el próximo sábado. Astillerotik hemen, azken hitzak Astrabuduatik, Erandiotik, Zumaia garaile, eskerrik asko, gurekin 2025. urteko denboraldia hasiarren eskerrik asko, hurrengora arte. De la calle. Yo creo que era la calle 3 cuando hemos estado. Sí, toma, perdona, maja. Gracias. A nosotros, Para que no se moje más. A nosotros nos han dado la calle 1. Nosotros ahí.